Martxoaren 8rako, urtengo martxoaren 8rako oso gutxi falta zaigu eta oso presente ditugu oraindik ere iazkoaren bai irudiak eta baita gure gorputzetan utzitako emozio guzti horiek ere bai. Berdintasunaren aldarrikapenak batu gintuen Euskal Herriko plaza guztietan emakume feministak eta aurten ere ba norabide berean jarraituko dugu. Norabide garrantzitsua gure ustetan greba paradigma bera ere aldatu egiten duelako eta greba klasiko batetik zaintzen greba bateraino jo egiten duelako mugimendu feministak martxan jartzen duen dinamika hau eta Euskal Herria Bildutik iaz egin bezala bat egingo dugu ba, aldarrikapenarekin, deialdiarekin eta martxoaren 8an Euskal Herria Bilduko emakumeok planto egingo dugu. Instituzio ezberdinetan egiten dugun lana alde batera utzi eta kalera eramango dugu mugimendu feministarekin batera. Aurtengo martxoaren 8an gainera egiturazko arazoek jarraitu egiten dutelako, egoera aldatu ez delako, eta horretaz gain ere mai gainean kokatzen dugu mundu mailan Europan zein Espainiar estatuan ematen ari den ba atzerakoitasun haize eta oldarkortasun guzti hori emakumeok, transok, lesbianok, langileok, bon azken finean periferian gauden pertsona guztiok kolpatu nahi gaituena. Eta emakumeon kasuan gainera bigarren mailako herritar mantenarazi eta alden neurrian gainera lortutako eskubidetan atzera egitea nahi duena. Beraz, ba, honen guztiaren aurrean ezinbestekoa dugu kalera ateratzea beste behin ere, martxoaren 8an kalera ateratzea, baina martxoaren 8an kalera ateratzen dugun diskurso guzti hori ere egunerokotasunean praktikara eramatea ezinbestekoa izango da. Ezinezkoa da martxoaren 8ko lemetan geratzea, leloetan geratzea, eta Euskal Herria Bilduko emakumeok etorri garen moduan egiten jarraituko dugu eta saiatuko gara ba, politika feminista horiek gure egunerokotasunean kokatzen, emakumeon bizi prekarioak erdigunean kokatzen eta horiei aurre egiteko mekanismoak mai gaineratuz, indarkeria matxistari aurre egiteko politika eraginkorrak mai gaineratuz eta justizia patriarkala salatuz edo zaintzen garrantzia diskurso politikoaren erdigunean kokatuz eta horretaz gain horretan lanean ari diren pertsonen lan baldintza duinak aldarrikatuz eta alden neurrian ere martxan jarriz Gipuzkoako Foru Aldundian egin genuen moduan. Eta badakigu instituzioak muga asko dituela, bere denborak ere murritzak direla askotan eta nahiko genuken abiaduran ez dugula aurrera egiten eta gainera guztiz zentralizatzailea den instituzio edo guztiz zentralizatzaileak diren instituzio horien aurrean momentu honetan estatus politikoren inguruan daukagun eztabaida erdigunen kokatzea ezinbestekoa da. Pertsonon eskubideak, emakumeon eskubideak eta erabakitze eskubidea gure gorputzaren eta bizitzaren gainean erabakitzeko eskubidea erdigunean kokatu nahi dugulako, pertsona askeak lortuko dutelako herri aske bat. Beraz, ezinbestekoa da usnarketa guzti horretan eta lan guzti horretan, estatus politiko horretan kokatzea emakumeon eta pertsonon erabakitze eskubidea. Beraz, honengatik guztiagatik, martxoaren 8an Euskal Herria Bilduko emakumeok greba egingo dugu, planto egingo dugu, politika atzerakoien aurrean, eraldaketa posiblea delako, elkarrekin egin dezakegulako, mugimendu feministarekin egin nahi dugulako, Euskal Herriko kaleetan egongo gara, instituzioak ustu, baina politikaz kaleak betetzeko.